dela normalean langile mugimenduak, baita ere sindikalgintzak paradigma ekologikoarekin izan duena, ez? Ez da harreman erreza izan, eta zentzu horretan konfrontazioa gailendu da askotan, ez ulertua, ez? Niri gertatu zitzaidan konfrontazio honen espresioa dizi izan duen duela ja urte asko, ni Abadinarra naiz, eta Abadinon atxarteko arrobiak zuetako asko gogoan izango dituzu, ez? Ugariak ziren Abadinon iritziak arrobi hoien inguruan, eta akorduan daukat, zera, herritar batek garai hartan komentatu zuen Abadinon bertan, ez? Ez daukat azteko, ni zaparroan nintzen, oso nerabe bat nintzen, eta ari entzun nion esaten, enplegu bat bakarra babestearen, ez bakarrik atxarteko arrobiak alden guztia ustiatu, bera preste ongo litzakela baita rotaflex bat hartu eta boto erditik mosteko, ez? Niri horrek inpaktu izugarria sortu zidan, ez? Zaparroan nintzela badinotzuet oso gara gogorrak ziren, langabezitaseak oso handiak ziren, krisi garaia bizi genuen, 80ko hamarkadan baita ere, eta inpaktu handia sortu zidan, eta arrezkero nik banekien komentario hartan oso muineko zerbait etzebila ondo, ez? Oda, produktibismoaren eta desarrollismoaren aldare horretan dena sakrifikatzea etzela inondik inora etorkizunerako ez behintzat autu baliotsu bat, ez? Izan produktibismo hori patroiarena edo izan langile mugimenduaren berarena, ez? Arrezkero, nire kasuan, garapen ereduari buruzko galdera hori izan da oso muineko galdera bat, bai ikuspegi politiko batetik, baina baita be ikuspegi ikertzaile batetik, unibertsitatetik bertatik, ez? Lanki institutuaren markoan, azkenengo gutxienez 10 bat urte daramatzagu, hoxe, ez? Galdera horren bueltan, garapen ereduari, bueltak eta bueltak ematen, ez? Zentzu horretan oso asko posten hau gaur hemen izatea zuen artean, ez? Eta holako foro baten hitz egin ahal izatea, justo hori, ez? Langile mugimendua eta paradigma ekologikoaren arteko harremanak aztertzeko edo buelta bat emateko kontu horri, ez? Nik uste dute Euskal Herria, gaurko Euskal Herria ez dela ulertzen ela barik, uste dutela oso eragile importantea dela, ez dago nik esan beharrik hori, ez? Ez da ulertzen gainera Euskal Herriaren historia sozial modernoa ela barik, zentzu hortan, uste dut herri mugimendurik indartsuenetako badala, bat egon daiteke edo adostasun gutxiago ala gehiago izan dezake bere planteamenduekin, baina ukaezina dena da edozeinentzat ela oso eragile importantea dela eta izango dela herri honen etorkizunerako, ez? Eta hori iruditzen zaizuentzat oso arrotzeko kontua dela, baina aldi berean, horrek badakar berarekin baita ere, ardura, ez? Erresponsabilitate handia izango nuke, ez? Ni saiatuko naiz neure interbentzio honetan marko orokorra ezarriko dut eta ondoren laguna daukadan Florentek enpleguari buruzko irakurketa zehatzago bat egingo du. Ni saiatuko naiz batez be katramilatuko ditut neure irakurketa honetan bi aspektu, ez? Alde batetik deskriptiboa den ariketa bat, hau da, ze lur historiko zapaltzen ari garen, ze momentu historikotan aurkitzen garen, zeintzuk diren momentu historiko honen ezaugarririk behar bada importantenak edo geure ikuspegitik, eta beste alde batetik prospekzio ariketa bat ere saiatuko nintzake egiten, ez? Herri honetan prospektiba askorik ez du egiten egia esan, ez? Hau da, 15-20 urteko epe horizonte horiek normalean ez ditu pentsatzen eta iruditzen zait momentu hau bereziki garrantzitsua dela era horretako gogoetak egiteko, ez? Orduan alde batetik orainaldiaren akta jaso, baina bestetik etorkizunari lupa hori jarri ikusteko zer etor daitekeen geurera, ez? Uste dut perspektiba importantea dela ondokoa, ez? Ez da egia, zuek badakizu ez dela egia, dinot, krisi finantziero ekonomikoa inork aurrikusi ez zuenik, ez? Gero, honen proiekzio mediatikoa izan da egundokoa norabide horretan, ez? Hau da, ekonomilario beto esan da konbentzionalak era bat galduta egon dira kontu honekin, izan keynesiarrak, izan neoklasikoak, era guztiotakoak. Baina ez da egia inork aurrikusi ez zuenik, ez? Gertatu zena zen gehienak norabide desegokian begira zebiltzala, ez? Orduan, momentu honetan galdera izango litzake zer dan norabide egokian begiratzea. Hau da, zer dan biztatik galdu behar ezkenukeen hori, bai ala bai geure gizarteak eta geure ekonomiak goitik eta bera baldintzatuko dituztelako tendentzia horiek, ez? Hori izango da pixkat neure esfortzuaren apur bat norabidea edo, ez?
Eta horretarako gonbidapen bat luzatu nahi dizuet, eta da adibide batekin hastea, ez? Gaurko munduan oso importantea den fenomeno bat aipatu nahi nuke, eta eskatuko nizueke fenomeno hau mantentzea nik interbeneitu bitartean fenomeno honi esplikazio bat bilatu beharko geniokala guztion artean, ez? Batetik, lurren akaperamentuen inguruko fenomenoa da, ez? Egundoko tamaina dauka gaur egungo gizartean, eskara hitz egitenari milaka hektarea erosten ari direla hainbat eta hainbat hirugarren munduan, hirugarren mundu bezala ezagutzen dugun planetako eremu horretan, milioika dira hektareak, eta zentzu hortan nortzuk dira erosketa hauen sujetuak, ez? Bueno, dauzkagu mundu mailako gobernu oso importanteak, Txina, India, Hego Korea, Golko Pertsikoko herrialdeak, baditugu baita beste herrialde batzuk, materialki aberatsak edo diren herrialde batzuk, Erresuma Batuak kasu, korporazio occidentalak, britainiarrak, suediarrak, alemanak, eta badauzkagu baita behin inbertsore pribatu oso handiak, ez? Gehien bat mendebaldarrak direnak, ez? Galdera litzake, zer gertatzen ari da? Zergatik gertatzen ari da, ez? Fenomeno hau, ez? Lurren akaparamentuaren fenomenoa, ez? Nik hemen erabiliko dudan tesi nagusia da oso tesi ezaguna, ja topiko bihurtu zaiguna, eta da, hau ez dela bakarrik krisi ekonomiko-finantzieroa, ondo dakizue, hau askoz gehiago da. Baina tesi zentral honek baduka deribada oso importante bat, eta da, ez da bakarrik kontua krisi ekonomiko-finantziero bat baino gehiago dala hau, ez? Horrekin batera, uste dut aipatzeko daula baita ere, krisi ekonomiko-finantzieroa bera seguruenera ez dela krisirik importanteena, ez? Ekonomiaz apenas aipatuko dute zer, baina bai diapositiba bakar bat. Eta da, ezberdintasun sozioekonomikoen inguruko gogoetatxo bat egitea, ez? Nik uste dut sindikalgintzari, langile mugimenduari, kooperatibistoi baita ere badakigula gogoeta hau egitea, ez? Oso zentrala izan dalako geure ikusmoldean eta geure estrategian beti ezberdintasun sozioekonomikoen kontua, ez? Paul Bayrotx izeneko ikerlari batek, historiaren ekonomilaria bera, honek egin zuena izan zen oso ariketa interesantea, ez? Hartu zuen alde batetik garapen herrialderik garatuenak eta errenta bataz bestekoa zein zen ikusi zuen, eta bestetik hartu zituen baita be planeta honetako herrialderik ez garatuenak edo gutxien garatutakoak, eta hor ere ariketa bera egin zuen, errenta bataz bestekoa ikusi zuen zein zen bertan, ez? Ariketa hau egin zuen 1750ean, eta berak aurkitu zioan, estimazioak egin zituen, eta aurkitu zuena izan zen, ezberdintasun sozioekonomikoak bikoitza zela edo, ez? Ariketa berdina 1976an egin zuen, eta aurkitu zuen ekonomia modernoak, sortutako ezberdintasunak, 30 aldiz handiagoak zirela, ez? Eta gero, ikuspegi historiko ezain luzea, apurrat motzago erabili ezkero, mundu bankuak berak, baditu datu batzuk, ez? Munduko 20% aberatsena eta 20% pobreen hartu, eta datu hauek ditu munduko bankuaren dinoda moduan beraren datuak dira. 1960an, ezberdintasunak bat 30 ziren, eskala hortakoak, 30 urte beranduago bikoiztu, eta 2008an bat 80. Honekin esan nahi dut, azkenean, zuek jakin oso ondo dakizuen gauza bat, ez? Eta da, krisi ekonomiko-finantzieroak, burbularen estanda horrek, ezberdintasun sozioekonomikoak disparatu egin dituela, biziagotu egin dituela, arrotu egin dituela, baina ez ditu sortu, ez? Hazkunde ekonomiko garaiko fenomeno bada ezberdintasun sozioekonomikoen, ez? Hau esan da, pasatuko naiz aztertzera edo daukagun energia krisia, ez? Iruditzen zait, gure gizarteak pentsatzeko eta etorkizunari begira pentsatzeko oso faktore importantea dela, Mikelek bere sarreran ondo esan duen bezala, ez? Energia ez da ondasun bat gehiago, hasiko naiz hori esaten, ez? Gainontzeko guztia posible egiten duen ondasun hori da, ez? Eta fizikan normalean definitzen da, lan egiteko gaitasun bezala, ez da. Guk historian zehar, eta gizadiaren historia guztia hartu ezkero kontuan, 3 erregimen energetiko handi izan ditugu, edo 3 erregimen soziometaboliko handi izan ditugu, ez? Ehiztari biltzaileak, ginen garaikoa, eta hor eman dugu geure historiaren 189 luze bat, ez? 50.000 generazio, ez? Da hor, basikamente, energia maila metaboliko baten erabiltzen genuen, hau da, beste modu batera esan da, geure muskuluetako indarra erabiltzen genuen ekosistemekiko harreman hortan, ez? Bigarren aldi historiko importante bat, iraultza neolitikoa etorri zen,
eta bestelako energia iturri batzuk erabiltzen hasi ginen, tartean animaliak domestikatu genituen, haitze errotak, ur errotak eta abar, baina beti ere matriz energetiko berriztagarri bat zen. Gerora etorri zen iraultza industriala, eta gerora etorri zen fosilen interbentzioa. Eta fosilekin batera, gertatu zena da, inoiz lortu izan dugun energia exosomatiko kantidaderik handiena lortu izan dugula. Oda, gure muskuletatik kanpo, gure metabolismo honetatik kanpo, esklabo makinikoei esker, eraiki dugula aurrekaririk ez daukan gizarte eredu bat, Eta heldu gara, hori, gizarte fosilistetara, Ez da ezer ulertzen, azkenengo 150 urteotan gertatu denaz, ez da ezer ulertzen, erreferentziarik eta erreferentzia zuzenik egiten espaldi mazaie energia fosilei, dena hasi delako. Hasi da nekazaritza, hasi da komertzioa, hasi da garraioa, hasi da industria, inoiz geure historia guztian ezer hasi izan moduan, Eta segurazko oraindik ez daukagu kontzientzia, behar bezalako kontzientziarik 20. mendeak suposatu izan duena ikuspegi honetatik. Ekonomia hasi zen halako 14, populazioa hasi zen halako 4, kontsumo energetikoa halako 16, ekoizpen industriala halako 40, isurketak halako 13, uraren kontsumo halako 4 eta abar. Gaur egun produzitzen ditugun ondasun industrial guztien 85%an zuzen ala zeharka energia fosilak hortxe daude, Garraioaren mundu mailako garraio guztiaren 80% ez da esplikatzen fosilik gabe, Eta gaur egun Bilbo hontan bertan, edozein dendatara joan ezkero, bertan aurkituko ditugun produktu guztien 80% luze bat, ara heldu da, nagusiki petrolioari esker. Hau da, festa alaitu digu, beste zerk ez bezala, Eta gaur egungo mundu moderno, urbano, industrial hau, barriro dinot, inkonzibiblia da, ez da inondik inora ulertzen, hori barik, Zer gertatu da? Pedro Prietori hartuko diot adibide hau, eta da estiaren adibidea. Gertatu dena da, gutxi gora bera, duela gutxi arte, edo duela ez horren beste arte, eskua luzatu eta nahi beste esti lortzen genuela, hau da, energia asko lortzen genuen, oso energia gutxi kontsumituz horretarako, eta gerora sortu behar izan ditugu estruktura intermedio asko, energia gehiago gastatuz beraz, horren beste energia ez lortzeko. Hori da gutxi gara bera, anglosajoiek oso solt erabiltzen duten kontzeptu baten muina, eta da pikoil kontzeptua. Guk ere soltez hamar erabilikin beharko genukena, baina ez duguna erabiltzen gaur-gaurkoz euskal gizartean. Gutxi gora bera, esan nahi duena ez da petroleo barik geratuko garela, baizik eta petroleo ugari eta merke barik geratuko garela behin kontsumituta dagoenean lurrazpian dagoen erdia gehi bat. Batek esan dezake, kontxo, erdia geratzen zaigu. Jo dezakegu geratzen den kopuru horrekin luze. Kontua da, orain arte erauzi edo atera dugun petroleoa izan dela errazena zena ateratzen, kalidaderik onena zeukana, eta beraz petroleorik merkeena baita ere. Eta hor, lurrazpian geratzen zaiguna momentu honetan da, erauzten, ataratzen, ekstraitzen zailena dena, garestiena, eta kalidaderik txarrekoena. Orduan, eztabaidan dagoena ez da horren beste gertatuko da ala ez pikoi momentu hori edo petrolioaren produkzioaren gailurra etorriko zaigun ala ez. Eztabaidan dagoena da noiz gertatu den edo gertatuko den. Da hemen munduko gobernu bakoitzak bere zerak zituen, bere prospektibak edo nahiko ebatzita, nahiko zanjauta geratu zen eztabaida hau 2010ean Nazioarteko Energiaren Agentziak atera zuenean txosten bat esanez petrolio konbentzionalaren gailurra gertatu da zela eta gertatu zela 2006 urtean. Honek izango ditu nagusiki bi ondorio. Fenomeno hain importante honen gauzatze historikoak izango ditu nagusiki bi ondorio. Bata, prezioen estruktura guztiak aldatuko direla, oda petrolioaren prezioa goraka joango da eta horrek esan nahiko du ekonomiaren gainontzeko ondasun guztien prezioak gora egingo duela, eta zentzu hortan garestitu egingo dela gure zibilizazio industrial honen zainetatik
duan likido beltza eta deribatu guztiak, ez? Eta hornidura arazoak, bigarren ondorio bezala, hornidura arazoak ere biziko ditugula, ez? Oda, behar bada, beste zerk baino gehiago alaitu digu festa, petrolioak, eta segurazko beste zerk ez du alako ahalmenik, alako indarrik, ekonomia globalaren eta ekonomia nazionalen zainak airean usteko, ez? Edo bestela esan da, kolapsoa eragiteko, ez? Eta batek esan dezake, egongo da B-planen bat. Momentu honetan, gaur-gaurkoz ez dago B-planik, ez? Hau ere importantea da azpimarratzea, ez? Hau da, krisi energetikoari, badatorkigun krisi energetikoari aurre egiteko oso importanteak izango dira energia berriztagarriak etorkizunean, eta mis energetiko berri bat eraiki beharko da norabide horretan, baina nekez ordezkatuko dute petrolioaren indarra eta petrolioaren intensidade energetikoa, petrolioaren maliabilidadea, petrolioaren versatilidadea, aplikazio ezberdinak eta garraiatzeko errestasuna. Hau da, ez dago alternatiba energetikorik gaur-gaurkoz gizarte urbano-industrialaren forma eta eskala fisikoari eusteko. Are gutxiago, sistema honen etengabeko hazkunderako joera horri eusteko, ez? Orduan, ikuspegi honetatik, eta perspektibak diozkuna da, etorri badatorren hori, krisi finanzieroa bera baino askoz latzagoa izan daitekela. Edo, krisi finanziero ekonomiko hau txiki gerata dakigukela etor daitekenarekin alderatuta. Kontua ez da bakarrik gainera petrolioaren produkzioaren gailurraren aurrean gaudela, kontua da gainontzeko erregai fosilen gailurraren aurrean ere bagaudela. Estimatzen dalako gazaren produkzio gailurra etorriko litzakela 2020erako eta ikatzarena 2030erako. Orduan, erreparatzen baldin badiozu grafiko honi ikusiko duzue atzera egin ezkero 5.000 urte eta aurrera egin ezkero beste 5.000 urte, aro fosilista hau 200 urteko aro bat dena gutxi gora bera gizadiaren historia guztian, oso aro salbuespenezkoa dela, oso salbuespena dela nola bait, eta hain fenomeno importante honen gaineko eztabaidak orain arte gertatu dira oso zirkulo itxietan, oso funtzesko debate hau gertatu da oso maila, oso intensitate bajuarekin, hau da gertatu da gizartearen gibelaldean, apuratu holtzaren atzealde horretan, fokuetatik kanpo eta kameretatik kanpo nolabait esateko. Gertatu da ikertalde txikietan, ez da gertatu erakunde akademiko handietan, gertatu da sareko zenbait forotan, militarren inteligentzia zirkuluetan, think tank deituriko batzuetan, eta iritzi publikoarentzat ondo makilatutako eta batzuetan zentzuratutako hainbat dokumentuta baita ere, ez. Soziologian, ni apurra disiplina horretatik nator, edo hobeto esan da, analisi sozialean, azkenengo urteotan gailendu dira bestelako klabe batzuk, geure gizarteak aztertzeko orduan. Baina somatzen da baita ere, analista sozial reputauenen partetik, etorri dira nolabait energiaren analizira. Horregatik jarri dizuet, Anthony Giddens, laborismo berriaren, Tony Blairren apur bat ideologorik segura asko nagusiena eta importanteena izan zena, honen aipu hau, 2009an esaten zuen, iraultza haundi baten atarian gaudela energia fosil ugari eta merkeak agortzera doazelako. Honen garrantzia oso ondo ikusten da, ikusten baldin baditugu, ze puntuta daño, modu milimetriko baten, batera doazen, mundu mailako barne produktu gordina, edo hazkunde ekonomikoa, eta petrolioaren produkzioa grafiko honetan ikusi dezakezuen bezala. Eta, segurazko 2008ko estanda finanzieroa bera nekez esplika daiteke, referentziarik egiten esplialden badea zaio, justo grafikoan ikusi dezakezuen bezala, 2008 hortan petrolio barrilak ze prezio eskuratu zuen, maksimo historikoetan jarri izan, eta zentzu horretan egin zen oso nabarmen ilusio optiko handi bat zela, emandako kreditu guztiak eta hoien interesak bueltatzeko aukera hori. Oda, zorpetzean oinarritutako ekonomia batek, hazkunde ekonomikoa behar du, baina hazkunde ekonomiko hori nekez gertatuko da petrolio prezio horiekin.
Luis de Sousa idatzi zuen oso artikulu interesgarria 2010an, eta artikuluaren laburpena berak erabiltzen zuen igual grafiko izan daiteke, ez? Berak galdera batekin zabaltzen zuen artikulua esan ez, bueno, what makes them pigs, zerk egiten ditu herrialde hauek pigs, akronimo hori badakizue, inglesez txerri esan nahi duela, eta hor daudela Portugal, Irlanda, Italia, Grezia eta Espainia, ez. Eta berak esaten du artikulu hortan, ez dela inondik inora kasualidadea, justo erreskatautako herrialde horiek izatea, dependentzia energetiko tasarik altuena dutenak Europan, ez? Espainian bada partida bat, murrizketa aro honetan, austerizidio aro honetan, bada partida bat murrizketarik ez duena. Eta hain justu ere da, erabiltzen den partida petrolio eta gaza erosteko, ez? Ekonomiak dakizuen ez oso ondo Espainian behera egin du, azkenengo 5 urteotan nabarmen, baina petrolioa eta gaza erostera zuzendutako dirutza 13%an hasi da, ez? Oda, defizit energetikoa gora eta gora doa, kantidade gutxiago importatzen du Espainiak, estatu bezala, gas eta petrolio kantidade gutxiago importatzen du, baina gehiago ordaintzen du importazioengatik, ez? Atara kontuak, Espainia bezalako herrialde batek turismoagatik lortzen dituen diru sarrera guztiak, montante oso importantea da, tamaina horretakoa da gasaren eta petrolioaren urteko faktura. Hemen badago beste kontzeptu bat, baita ere solte samar erabili beharko dugun etorkizunean, eta da tasa de retorno energetiko deitzen zaiona gazteleraz, eta da, hau da, zenbat energia behar dugun, zenbat energia ateratzeko. Zentzu hortan, animali depredadore batek, harrapari batek, esate baterako, izan dabilela ezin du energia gastatu, energia gehiago gastatu, gero eskuratuko duena, eizatik eskuratuko duena baino, ez? Hau da, sostenibilidadearen eta bizireupenaren lehendabiziko maksima, nola baita esateko, ez? Eta hori hola balitz, segurazko bere patua, bere destinua izango litzake extintzioa, bai ikuspegi individual, zein espezie ikuspegitik, ez? Eta gaina eskuratu behar duena da, energia soberakin bat, eiza horretatik bere proleari jaten emateko baita ere. Bueno, tasa hau da, zuzen ere, oso kontuan izan beharko duguna etorkizunean. Bai, energia barriztagarrian plausibilitatea edo potentzialak aztertzeko orduan, baina baita ere, energia geratzen diren, energia fosilen potentziala aztertzeko orduan, ez? Euskal Herrira ekarreta hau guzti hau, gure situazio energetikoa, gure egoera energetikoa oso kezkagarria da. Efizientzia energetikoa bezalako eremuetan eskabiltza txarto, hemen gazaren aldeko autu bat egin da azkenengo urteotan, baina funtsezko datua da azken hori, ez? Geure dependentzia tasa. Geure dependentzia tasa da 85%koa, edo beste modu batera esan da, gure auto hornikuntza tasa 5%koa baino ez da, ez? Espainia oso txartu egonik ere, hobeto dabil, indikadori honi daukionean, dependentzia handia dauka, baina 19%koa da, ez? Eta Europaren auto hornikuntza tasa edo dependentzia tasa 50%an dabil, ez? Europan honi buruz zertxo behi dakien edo zein hileak tente jartzen zaizkio, 50%ko dependentzia tasa bat Europa daukala aipatzen den bakoitzean, ez? Gasteizko gobernu askok eta askok aipatu izan diguten urteotan, gobernu ezberdine gaina aipatu izan digutenak, gobernuetako batzuk gainera estarria, kasi urratzerainoko indarrez, aipatu izan digutena da, ze ondo Euskal Gizarteak produzitzen duelako, konsumitzen duen energia guztia, ez? Kontua da, buru jabetza energetiko kontzeptu horretan ahaztu egiten dela produkzio horretarako lehen gaiak 95%an gaza eta petrolioa kanpotik datozela, ez? Orduan, gure tejido produktiboa, gure egitura produktiboa eta tejido enpresariala oso intensiboa da materialen erabileran, petrolioaren erabileran, oso intensiboa da garraioan baita ere, eta zentzu hortan oso kezkagarria da, astoragarria da, base puntutaraino datorren aro postfosilista honen aurrean vulnerableak garen edo hauskorrak garen, ez? Eta oso deigarria da, autogobernuaz
eta subirautza politikoaz horren beste hitz egiten duen herri batek, edo halako garrantzia ematen dion herri batek, ze gutxi hitz egiten duen krisi energetikoaz, ze nozio pobrea daukan kontu honen inguruan, ez? Ez da ulertzen, zelan kontu honek ez duen betetzen asko leku importanteagoa, privilegiatuagoa, agenda guztietan. Izan administrazio publikoaren agendan, izan sindikatuen agendan, izan kooperatiben agendan, izan enpresen agendan, herri eragileen agendan, eta abar. Hemen daukazue aipu luze bat, baina gutxi gorabehera Ente Vasco de la Energiak berak aitortzen zuen edo esaten zuen 2009ko txosten batean, ez dagoela B-planik, ez dagoela gaur-gaurkoz, ez dagoela energia iturririk aldi berean izango dena ugaria, merkea, eskutsakorra, indartsua eta arriskuri gabea ez. Orduan, dakizuenez, azkenengo urtetxoetan, 2-4 urtetxoetan asko hitz egiten ere gara frackingari buruz, ez? Indartsu datorrate joka, eta neurri handi baten bada agortzen ari den aro baten zantzua, bada alegin desesperatu bat, bada eredu fosilistaren agonia luzatzera datorren proposamen bat, ez? Ikusi beharko sistema bera eta euskal gizartea osatzen dugun herritarron baita be, autuak eta posizioak zeintzuk izango diren kontu hain importante honen inguruan, ez? Ingurumenari eragingo litzaizkiokeen kalteak alde batera utzita, frackingaren inguruan zalantza handiak daude, zenbat egon daitekeen lurrazpian, ez? Estimazio batzuk, esate baterako Polonia eta bestelako herrialde batzutan egindako estimazioak oso ondo erakutsi dutelako, espero zena baino askoz gutxiago aurkitu dela. Eta tasa de retorno energetiko kontzeptu, lehen aipatu dugun kontzeptu horri helduta, zalantzak ere handiak dira, ez gauza badalako zuk lurrazpian izan dezakezun estoka, eta beste badalako hori ze preziotan atera ahal izango duzuen, ez? Eta kontuan hartu behar da, segura asko, frackingaren aldeko autu bat egingo balitz, hortan inbertituko den dirutza, bestela inbertituko, bestelako energia matrize berriztagarri baten aldeko autua egiteko, ez? Kontua kontu, asuntua da, gizarte bezala bizi dugun erronkarik importanteenetako bat da, nola eraiki hemendik aurrera, nola egin trantsizio arin eta eraginkorra bestelako matrize energetiko baten alde, ez? Eta badira erremintak hori egiteko, ez? Berandu samar gabiltza, dana esaten hasita, baina badira erremintak, ez? Erreminta ekonomikoak, fiskalak, teknologikoak, administratiboak, eta kulturalak, eta sozialak baita ere, ez? Hemen daukazue, behar bada, krisi energetikoan munduan dagoen aditurik haundinetako batek esaten duena da. En conjunto no hay sustituto, eta el pico de la producción mundial de petróleo con el consiguiente irreversible declive será un punto de inflexión en la historia de la Tierra de berak, ez? Hemen utziko dut, badaudelako bestelako koloso batzuk, ate joka ditugunak, eta urrengoak nik aipatuko nukena aldaketa klimatikoa da, ez? Hau da, jakin badakigu aldaketa klimatikoa badatorrela, gurean daukagula dagoeneko, eta hau izango da, prospektiba minimo bat egin nahi izan ezkero gure gizartei buruz, oso kontuan hartu beharko dugun fenomenoa, ez? Planetako edozeri eta edozeini buruzko kontua da, dakizuenez, aldaketa klimatikoa eragiten ari gara, hain justu ere erregai fosilak erretzen jarritzen dugulako, iraultza industrialak gertatu zenetik, erretzen dihar dugulako, ikatza, gasa eta petrolioa. Aldaketa klimatikoa gertatzen ari da, ez da futurible bat, urte asko eman ditugulako futurible posible bati buruz hitz egiten, dagoeneko gertatzen ari da, eta de hecho gainera uste baino arinago ari da gertatzen, eta badakizue, zientzialariek eszenario ezberdinak marrazten dituztela, prospektibarik eta egiten dituztenean, eszenariorik txarrenak betetzen ari dira bata bestearen atzetik, ez? Fiasko historikoak izan dira, konferentzia internazional gehienak, eta zentzu hortan, inork ez du sinesten, bataz beste planetaren temperaturak gora egingo ez duenik 2 gradu baino gehiago, ez? Honi deitzen zaio, igoera moderatua, baina bere eraginak dramatikoak izango dira, eta badirudi gainera zenbait inpaktu aldaketa klimatikoarenak saihestezinak izango direla, ez? Hau da, gau, ekainak, 2013ko ekainak 3an bertan, alegin koordinatu egundoko bat martxan jarriko balitz mundu mailan ere, sistema klimatikoak berak dauzkan inertziengatik
impacto importante batzuk saihestezinak izango lirateke esan dudan bezala. Txarrena da, behar bada kontu honetan, ez dagoela motibori pentsatzeko gauzak aldatuko direnik, ez? Ez dago motibori pentsatzeko gauzak aldatuko direnik, herrialde emergenteek ez diotelako hastiari utziko, eta gainera, Okzidente bera, mendebaldea bera, Europa tartean, asperen egiten duelako egun batean bai eta horrengoan ere bai, noiz helduko hazkunde ekonomikoari berriro ez. Eta gainera, agenda politikotik dakizuenez jauzi egindan kontu bada, Europari jauzi egin zaio. Munduan Europa izan da behar bada kontu hau lideratu nahian ibili dena, baina momentu honetan agenda politikotik erabat erortzen utzidan kontu bada. Importantea da aldaketa klimatikoari begira batez be gauza bat, eta da, kontuen hartzea, geure gizarteak, euskal gizarteak barne, baliabide handana oso importanteak erabili beharko dituela aldaketa klimatikoak eragindako kaltei edo aurre egiteko. Hau da, aldaketa klimatikoak baduela baita ere dimentsio ekonomiko oso importantea, ez da bakarrik ingurumenari, dagokion kontu bat, dimentsio ekonomiko, dimentsio sozial, dimentsio politiko eta jakina dimentsio ekologikoa dauka. Eraginei dagokienean, ondorioi dagokienean, hortxe edukazue PNUD berak zer esaten duen, aldaketa klimatiko arriskutsu batera goazela zuzen, eta nekazaritzaren ikuspegitik, produktibidade gutxiagoko aro batera, ur hornidura ikuspegitik inseguritate gehiagoko aro batera, fenomeno meteorologiko muturrikoen aro batera, kolapso, ekosistema askoren kolapsora, eta osasun arrisku larrietara baita ere. Oso bitxia da txosten ofizialetan eta mundu mailako hainbat organismo ofizialen txostenen ofizialetan aurkitzea era honetako semantika berri bat. Hau da, aldaketa iraultzailea behar dugu horregatik ekarri dizuet hau adibide bezala. Energiaren nazioarteko agentziak berak erabiltzen duen zita bat ekarri nahi izan dizuet. Eta kontua da, ez dugula erreakzionatzen, baina fenomeno hau ez da inundik inora berria, fenomeno hau, eta horretara dator diapositiba hau, 1957an zientzialariek ja ondo identifikatuta zuten egundoko esperimentu geofisiko bat martxan geneukala, lurrazpian geneuzkan fosil horiek aireratzen, atmosferara jaurtitzen ari ginelako. Hirugarren tendentzia bat, krisi energetikoa, krisi klimatikoa, edo aldaketa klimatikoa, eta hirugarren tendentzia bat aipatu nahi nuke baita ere, eta da ekosistemen kiebra edo kapital naturalen galera arin eta masibo samarra. Zuk badakizue, Bigarren Mundu Gerrataren ostean abiatu zen garapen eredua, oso txalotua izan dela, eta txalosa parrada normalean entzuten dela, garapen eredu horri aipamen egiten zaionean. Eta neurri handi batean logikoa ere badau da, hazkunde ekonomikoari erantzi zitzaizkiolako alderdi sozialak baita ere nola baita esateko. Hau da, kapitalismo, aurpegi gizatiarreko kapitalismo bat buruz hitz egiten hasi ginen, publikotasunaren zibilizazioa ezarri zen, guztiok ongizate estatu bezala ezagutzen dugun konstruktu hori eraikitzen hasi ginen, nola baita esateko. Baina, irakurketak konplexuagoa izan behar luke, kontuan hartu esate baterako 20. mendeko azkenengo 25 urteetan bakarrik, ekonomia halako lau hasi zen bitartean, hasi zela ekosistemen lepotik, munduko ekosistemetako ondasun eta zerbitzu garrantzitsuenen 60%, hau da, erdia baino gehiago, degradatu zelako. Euskal Herrian oso nabarmena da Kantauri itsasoak esate baterako bizi duen egoera. Uste dala deliboro esaten dana. Eta ekosistemetan eragiten ari garen presioa dela eta ez da segurua ekosistemek etorkizuneko belaunaldiak mantenduko dituztenik, nabarmendu halako behera planeta honek daukan ahalmena gu baliabidez hornitzeko. Eta seinale horok diozku baita ere kasu honetan asuntuak txarrera egingo duela etorkizunean. Hau da, niri ikasle batek ekarri zidan, Londreseko museo batetik ekarri zidan argazkitxo bat, eta bertan agertzen dira estimazio batzuk, 2050 begira, zeintzuk izango diren planetan desagertuko diren mineralak. Hau da,
ez gaude bakarrik baliabide fosilen edo baliabide fosil merkeen agortze prozesu baten aurrean, baliabide naturalen agortze prozesu orokor baten aurrean gaude, ez? Eta laugarren tendentzia mardul bat gure ekonomiak eta geure gizarteak goitik behera astinduko dituena, ez? Eta da, elikagaien krisia, ez? Zuek badakizue, udabarri arabiarra bera nekez esplika daitekela, elikagaien prezioen, funtsezko elikagaien prezioek nola egin zuten gora, horri erreferentziarik egin bariek, ez? Guk produzitzen dugu, ez bakarrik 7.000 milioi biztanleri jaten emateko, produzitzen dugu, inkluso bikoitzari, kasi bikoitzari jaten emateko beste, ez? Horiek dira estimazioak. Beraz, ez gaude arazo tekniko baten aurrean, biztakoa da, gaude arazo distributibo baten aurrean, arazo politiko distributibo baten aurrean. Kontua da, etorkizunari begira, ez dagoela bat ere garbi horrek horrela izaten jarraituko duen, ez? Zergatik, hainbat arrazoiengatik, eta hementxe dituzue arrazoiak, hortxe dituzue arrazoiak, ez? Alde batetik, lurrak oso erosionatuta daudelako mundu mailan, ez? Zuek badakizue 70ko hamarkadan martxan jarri zela iraultza berde gisa ezagutu zen ura, oso txarto jarritako izen bat, petrokimikoak modu masibo baten aplikatu zirela, eta zentzu hortan horren ostean, gaur egun lurrak ditugu oso erosionatuta, oso kutsatuta, eta euretako asko hilda ere bai, ez. Bestetik energia krisiari dagokionez, lurrik onenak inkluso erabiltzen ari gara, planeta mailan, agrokombustibleak produzitzeko, eta, energiari dagokionez baita be, gaur egungo eredu agroindustrialak dakizuenez petrolekiko erabat menpekoa da, ez? Petrolioa behar duelako praktikamente guztirako, ez? Lurra lantzeko, lurra ureztatzeko, ongarriztatzeko, plagen kontra jarduteko, komerzializatzeko, eta abar, ez? Hortxe dituzue, hainbat arrazoi bide, naiz gehiago geratuko, luze joko lidakelako, ez? Kontua da, Euskal Herritarron elikadura buru jabetza, energiaren buru jabetzaren pareko zerbait dela, hau da, hutsa. Euneko bostean gaude hortan, ez? Gure elikadura zubiren notozena euneko bostekoa da, gutxi gora bera. Eta behar bada, Montpellierreko edo Kuenkako batentzat ez da importante izango hau, baina bada beste tendentzia bat, mundu mailan oso importantea da, mundu hau, 21. mendeko mundu hau goitik bera baldintzatuko duena, eta da, giza dibertsitatearen, ez bakarrik dibertsitate naturalaren galera masibo bat, baizik eta giza dibertsitatearen beraren galera baita ere, ez? Giza aniztasunaren galera edo, diversidade kultural linguistikoaren galera masiboa, ez? Hortxe dauzkazue datu batzuk. Datu hauek zeur asko aktualizatu egin beharko nituzke, badituztelako 3-4 bat urte, baina munduan estimatzen da 100 bat hizkuntza komunitate direla hiztun bakarra dutenak, 1000 hiztun komunitate direla 100 bat hiztun dituztenak, eta 15 behin estimatzen da hizkuntza komunitate bat hiltzen dela, ez? Por cierto, hiltzen diren horiek ikuspegi medioambiental batetik eutxigarrienak edo jasangarrienak, iraunkorrenak dira, ez? Orduan badira bi konklusio atara beharrekoak, ez? Euskaldun ona ez da inondik inora kasu isolatu bat munduan, guk euskerarekin eta hizkuntza komunitate bezala daukagun arazoa, sekula santan gizadiaren historian hizkuntza komunitateak ez dira desagertu halako erritmo hain bizian, eta euskal hizkuntza komunitatea bakarrik 700.000 hiztun izanik, gehien hitz egiten diren 10% artean dago, ez, atara kontuak hortik, ez. Eta gero zaintzaren krisia, baina nik uste dut hau, eta iaz egin zenuten bilkura baita ere nahiko jogatuta edukazuela, eta naiz gehiegi luzatuko denpora horrera doalako, ez. Ongizatea subjektiboari dagokionez pare bat kontu, ez. Eta da, naiz da produktibismoak eta desarrollismoak eta dimentsio materialaren hazkundea naiz da izugarria izan den, azkenengo hamarkadetan geure gizarteotan, oso mugatu izan da bere indarra apurat gizakion
igual nahi badozue tolezdurarik edo sakonenak asebetetzeko, ez? Ez dakit ondo esplikatzen nahi naiz, baina oso garbi ikusten da datuekin, ez? Hau da, hazkunde ekonomiko garaiko datuak dira hor jarri ditudanak, ez? Ansiolitikoen kontsumoaren bikoiztea, gure gizartean, antidepresiboen kontsumoaren, hemen industria farmazeutikoaren interes komertzialak dakizuen segundokoak dira, edozein negarranpulu depresio bihurtzeko posarren dira, ez? Baina edozein kasutan depresioa estimatzen da baja laboraletan bigarren arrazoirik importanteena dela estatu mailan eta munduko osasun erakundeak berak aurre ikusten du 21. mende honetan izango dela pandemiarik garrantzitsuena, bai lehenengo munduan eta bai hirugarren deituriko hortan, ez? Orduan, honekin esan nahi dut gainkontsumoaren eta produktibismoaren eta desarrollismoaren gizarte honek, gizarte eredu honek, gizaki ez duela asetzen, ez? Eta zelan baita igual referentzia egin beharko geniokela baita ere, krisi existentzial bezala edo ulertu beharko genukeen fenomeno bat baita ere, ez? Euskal Herriari buruz aipatu ditut datu batzuk eta enaiz hemen gehiago geratuko. Berriro etorria proposatu dizuedan adibidera, ez? Aipatutakoak aipatuta guztut moduan egon gaitezkela galdera horri erantzuteko. Zergatik gertatzen ari da lurren akaparamentua? 21. mende honetan hain fenomeno importanteena, batez ere azkenengo urteotan, ez? Krisi finantziero bat daukagulako, dakizuenez, eta orduan inbertsoreek aktibo seguruak bilatzen dituzte, elikagaiak eta lurrak erosten ari dira horretarako. Krisi energetikoa, hau da, agrokonbustibliak beharko dira, edo batzuen autua hori da, eta zentzu hortan lurrak erosten ari dira norabide horretan, bioaniztasunaren krisia, estimatzen da baliabide abiotikoen gehiena, ez fosilak aparte, Hego Ameriketan eta Afrikan kokatzen direla, krisi alimentarioa daukagu, hau da, Txina bezalako gobernu batek pentsatu beharko du bere populazioa nola demontre elikatuko duen 21. mende honetan, eta aldaketa klimatiko ere badaukagu, eta aldaketa klimatikoari loturiko merkatu bonuak, ez? Hau da, negozioa egin daiteke eta negozio oso oparua erositako basoekin, ez? Orduan, hemen daukazue, mapa honetan, nortzuk diren lur erosleak eta non erosten ari diren lur horiek. Erosleak gorriz eta erosten ari diren lurrak berrez dauzkazue, ez? Hasiko naiz konklusio batzuk, neure ustez behintzat, konklusio importante batzuk aipatzen, ez? Pixkanaka amaitzen joateko, ez? Konplexutasunaren gure gizarteotan, konplexutasunaren galera bizitzen ari gara oso nabarmena da, ez? Enpresak milaka izten ari dira, administrazio publikoa argaltzen ari da modu dramatiko baten, eta ongizateari loturiko pieza oso importanteak jausten ari zaizkigu, ez? Edo mehatxu hori bizi dugu, ez? Ikuspegi ekonomikotik azal daiteke neurri handi baten konplexutasunaren galera hau, ez? Hau da, bankuek txartu eginikoak gu geu herritarrok ordaintzen ari gara, ekonomia errealaren lepotik ordaintzen ari gara, zera, ez? Bankuek eragindako zuloak, ez? Da zentzu hortan, konplexutasunaren galeraren fenomeno hau hortik esplika daiteke neurri batean, ez? Perspektiba sozioekologikoak maigainean jartzen diguna da, behar bada konplexutasunaren galera hau, behar bada baino seguruenera konplexutasunaren galera hau biziagotu egingo dela, areagotu egingo dela, azkartu egingo dela etorkizunean, ez? Erromako klubak, hortxe daukazue zita, aspaldi bota zuen abisua, ez? 1972an hain zuzen ere, neu jaio nintzen urtean, ez? Eta esan zuen, hazkundeak mugak zituela, eta esan zuena izan zen, gizarte industrial aurreratuak kolizio norabide baten zeudela, ez da? Nik uste dut momentu honetan, heldu dela momentua hitz egiteko, kolizioa momentu honetan ja gertatzen ari dela, ez? Maila finantziero batean oso nabarmena da, baina ikuspegi energetiko batetik baita ere, eta ikuspegi klimatikotik, eta ikuspegi alimentariotik, eta ekosistemen ikuspegi baita ere, ez? Zentzu hortan, kolizioa biren artean, ez? Etengabe hazten ari den sistema sozioekonomiko batetik, eta bestetik mugatua den biosfera bat, ez? Mugatua den planeta bat, ez? Zentzu hortan, abisuak aspaldi datoz, sostenibilidadearen inguruko politikak azkenengo hamarkadatan egon dira,
baina momentuan gaude esateko artikulatu diren politika horiek ez direla nahikoak izan, ez? Hau da, orain arte erabilitako markoak ez dizkigutela balio, ez? Eta zentzu hortan, norabide erreformista tradizionalari helduz gero, ez gara hemendik aterako, eta hemendik aurrera ja babaloreak zein amebak sostenibilidadeari buruz hitz egiten duten sasoi historiko batean, kontua ez da izango horren beste ekintza falta, baizik eta ekintza eraginkorren falta, ez? Orduan, zentzu hortan, operazio kosmetiko edo bigunen sasoia iruditzen zait pasatu dela, eta hemendik aurrera kontua ja ez dela horren beste abiadura mantxotzea, baizik eta norabidez aldatzea, ez? Beste konklusio importante bat, neure ustez behintzat, eta da, ongizate estatuari buruzko irakorketari dagokiona, ez? 20. mendeko bigarren zatian ereiki dugun eredu sozioekonomikoaren gainean uste dut ikuspegi konplejoagoa behar dugula, ongizate estatua ez delako bakarrik izan langile mugimenduaren borroka epiko baten emaitza, hori ere izan da, baina hortik aparte, ongizatu estatua eraiki ahal izan dugu, aberastasun trasbase egundoko bat gertatu delako, planetako hegoaldetik, planetako iparraldera nagusiki. Energia eta materialen fluxua eta lehengaien fluxu beran, ez? Eta gaina, ongizate ekologikoa, ongizate estatuaren inguruan, eta bere balantze ekologikoaren inguruan ere, usteuk, hausnarketa sakona behar duela gure gizarteak, ez? Gure historia guztian, ez delako hainbesteko inpakturik gertatu, edo gizakiok ez dugulako hainbesteko inpakturik gertatu beste inungo, edo inpakturik eragin beste inungo momentu historikotan, ez? Hau da, bizitza sostengatzen duen azpiegituran sekula egindako interferentziari gaundiena izan da ongizate estatuak egin duena, ez? Zentzu hortan, eta ikuspegi transnazional batetik, behar bada, aporra nahaztu egin naiz, emintxe geunden, ikuspegi transnazional batetik ez da oso justua izan, eta ikuspegi sozioekologiko batetik eutxi ezina da, ez? Orduan, Daniel Tanurok idatzi zuen liburu bat, oso liburu interesantea, El imposible capitalismo verde, usteot deitzen zela liburu hau, eta liburu honetan oso adibide politiak hartzen zuen, esaten zuen, begira, munduan 3.000 milioi lagun dira gutxi bera bera, gutxienekoetara heltzen ez direnak oso aspektu fundamentaletan, ez? Gutxienekora heltzen ez direnak, elikagaietan, ur horniduran, edo etxe bizitzan, edo osasunean, eta barta. Berak esaten zuen, euretako bakotxaren preminak asetzera joan dugu bagina, euretako bakotxak behar duena benetan oso gutxi da, duintasunaren umbral hortara heltzeko, ez? Baina 3.000 milioi horiek konjunto bezala hartzen baldin baditugu, 3.000 horien preminak asetzeak eskatuko luke gure produkzio materiala asko handitzea, ekonomiaren eskala fisikoa handitzen hastea, material eta energia gastuak biderkatzea eta hondakin askoz gehiago generatzea baita ez. Tartean, karbono dioxido isurketak, aldaketa klimatikoa eragiten ari direnak. Hau da, ez dago, berak esaten zuen, ez dago lur, ez dago ur, ez dago baso, ez dago baliabide, ez dago lehengai kopuru nahikorik planeta honetan, 7.000 milioi biztanlek, Mikelek sarreran oso ondo esan duen bezala, 7.000 milioi biztanlek aurrera eraman dezaten geure biziera, bizio modu oksidentalago, ez. Honekin esan nahi dut, turbokapitalismo neoliberala zein turbokapitalismo keynesiarra biak daudela oso lauso, biak daudela oso itxu, hobetu esan da, muga biofizikoen aurrean, ez? Eta hau importantea da, ez? Hau da, gaur egun bizi dugun krisia ez da bakarrik banaketa krisi bat, ez da bakarrik aberastasuna oso txarto banatuta dukagula mundu hontan, aberastasun hori oso ondo banatuta balego ere, gizadiak berdin beharko luke planeta bat eta erdi garapen eredu hau aurrera eramateko, ez? Hau da, berdin egongo ginake geure posibilitate ekologikoen gainetik bizitzen, ez? Eta mundu guztia kooperatiba izta balitz ere, hau da, produkzio bideen sozializazioa gertatuko balitz ere, langile oro bere enpresaren jabe bihurtuz, produkzio eta kontsumo eredu hau, edo honek berdin eramango gintuzte kolapsora, ez? Kolapso energetikora, kolapso alimentariora, kolapso
klimatikora, ez. Orduan, behar duguna da, hazkunde ekonomikoaren inguruan askoz irakurketa konplejoagoa, ez. Hain zuzen ere, etengabeko hazkunde ekonomikoak ekarri gaituelako bizi dugun trantze honetara, ez. Inoizko ezberdintasun sozioekonomikorik handienera, aurrekerarik ez duten agresio medioambientaletara, baliabideen agortzera, eta gainera, hori gutxi baletz, puntu material batetik aurrera ongizatea ez sortzera, ez. Horregatik, iruditzen zait, gauden puntuan egonda lurrikararen metafora oso baliagarria zaigula, ez? Eta esplikatuko dut, ez? Normalean geologoek lurrikaretan bereizten dituzte bi puntu, ez? Alde batetik dago epizentroa, hau da, lurrikara lurrazaleko zein puntutan gertatu den talka hori, edo haustura hori hobeto esan da, eta bestetik hipozentroa, ez? Hau da, lurraren erraietan, bihotzean, ze puntutan plaka tektonikoek talka egin duten, ze puntutan gertatu den haustura hori, ez? Eta, klaro, normalean lehenbizikoari begiratzen diogu, ez? Hau da, epizentroari. Eta epizentrotik ikusten dena da, egundoko krisi finantzieroa bizi dugula, eta egundoko krisi finantzieroak bizi gaituela, ez? Baina, ostera, eraman ezkero begirada hipozentrora ikusi daiteke azpitik, izkutuan askotan, isilean sarri, datozela beste fenomeno batzuk, beste tendentzia batzuk, behar bada, eta hasieran esaten duen bezala, importanteagoak izango direnak gure etorkizunerako, ez? Eta dilema oso latza bizi dute gure gizarteek. Zergatik? Epizentroari begiratu ezkero, esan dezakegulako, kontxo, hazkunde ekonomikoari heldu ezik, kolapsoragoaz. Eta hori egia da. Sistema hontan, hazkunde ekonomikoari heldu ezik, kolapsoragoaz, ez? Baina ostera, begiratua jarri ezkero hipozentrotik hitz egin ezkero, esan dezakegune da, hazkunde ekonomikoari heldu ezkero, hain zuzen ere, kolapsoragoa zela, ez? Hau da, hazkunde ekonomikoa estimulatzea, kontsumoa reaktibatzea, gaur egungo testuinguru historiko honetan, da Titanikean bagoazela, edo goazela, eskuan 31 izan, eta mus partida bat irabaztea bezalako xea, ez? Orduan, zentzu hortan, prospektibari gehiago helduz gero, edo helduta hobeto esan da, krisi multiplea bizi dugu, itxura guztien arabera, krisi multiple honek gehiagora joko du, ez dago motibo hori pentsatzeko zoritxarrez krisi hildo horiek lehunduko direnik, eta desazkundean gaude, baina ez desazkunde ekonomiko prozesu batean, ez? Desazten ari da ekonomia, baina desazten ari dira baita be, baliabide energetiko eta materialak, baso berriztagarriak, uredangarria, arrein poltsak, mineralak, zeintza bera, eta bartabarrez. Perspektiba sozioekologiko honetatik, esaten ari garena da, kondenatuta gaudela aldatzera, ez? Oda, urteak eman ditugu esan ez, bestelako mundua posible da, ez? Eta gero hortik pasaginen esatera, ez, bestelako mundua beharrezkoa da, ez? Nik uste dut, sasoia bizi dugula esateko, ez, bestelako mundua saiestezina da, badato, eta hemendik aurrera exigentzia fisikoa izango da gutxiagorekin bizi behar izatea, ez? Gidoi politiko berria, eraiki beharrekoa guztion artean izango da, nola bizi hobeto gutxiagorekin, ez? Orduan, noruntz goaz, ze gizarte konfigurazio oruntz goazen, usteot hemen termino badagoela, eta da, dezentralizazioa, ez? Zer izan da gizarte industriala? Bueno, gizarte industriala izan da modu zentralizatuan, gauzak modu zentralizatuan prozesatzeko, produzitzeko proposamen bat, ez? Energia, elikagaiak, ondasunak, ekoiztu ditugu, esan dudan bezala, modu zentralizatuan, horretarako sortu ditugu egitura erraldoiak, behar izan sozial, behar izan globalei erantzun alizateko, ez? Eta horrek sortu du, egitura erraldoi horiek sortu izan dute inpaktu ekologiko handia, ez? Gizarte fosilistaren amaiera datorrela eta usteot, esan dut, ezinezkoa izango zaigula hemendik aurrera gizartearen metabolismo sozioekonomikoari eustea, are gutxiago ere etengabeko hazkunde ekonomikoari eustea, da zentzu hortan etorkizunak seguruenera ekarriko diguna izango da bestelako gizarte konfigurazio bat, gizarte konfigurazio deszentralizatu edo deszentralizatuago bat, ez?
egitura deszentralizatuak beharko ditugu, seguruenera, autoantolatuak, autosufizientzia lokalera joko dutenak, eta funtsezko gauzak bertan ekoizteko behar izana iruditzen zait areagotu egingo zaigula. Zentzu hortan, komunidadearen gaitasun autogestionario edo autoeratzaileak uste dut ez iraganeko, baizik eta etorkizuneko klabeak izan daitezkela. Hau da, garapenak zer esan nahiko du etorkizunean, esan nahiko duena da lurraldetik bertatik erantzun beharko zaiola globalizazioak sortu izan dituen kalte sozial eta ekologikoei. Zentzu hortan, niko honi deitu nion atxarte hipotesia, berriro atxartea bueltatuko naiz, neure herrira bueltatuko naiz atxarte hipotesia hitz egiteko. Eta da, guk analisi sozialean urteak eman ditugu hitz eginez likidotasun prozesuari, likidotze prozesuari buruz hobeto esan da. Hau da, manifestu komunistan bertan, Marxek eta Engelsek esaten zuten, airean desegiten da solidoa den guztia esaten zuten. Eta Baumanen metaforarik erabiliena gizarteak likidotzen ari dela izan da. Hau da, likidotzen zentzu hortan, gizarte industrialeko erreferente solidoak zirena, hau da, familia, klasea, sindikatua, inkluso, enplegua zerrezanik ez, baina baita bikote harramanak, hau da, guzti horiek erreferente solido izatere utzi diote eta zentzu hortan, likidotzearen metafora. Nik uste dut, zentzu horretan bagatoz oso errealidade solidotik, aitz errealidade batetik, likidotu ginen, eta uste dut bagoa zela berriro ere errealidade solidoa goruntz. Oda, etorkizuneko bidaia iruditzen zain neurri handi batean izango dela likidotik solidorako bidaia beste behin ere. Horregatik nik liburutxo bati deitu nion Euskal Harriak izenak, aurrikusiz solidotze prozesuak eta geure autoeraketarako gaitasunak indartu beharko genituela. Hemen badaude konsiderazio batzuk enpleguari buruz, baina Florenti utziko dizkiot konsiderazio horiek. Zera, asko laburbildu beharko bagenu, etorkizuneko eszenarioak izan daitezke bi eratakoak. Egin dezakegu trantsizio ordenatu bat, hau da, beheraldi hau, bai ala bai, itxura guztien arabera, etorriko zaigun beheraldi hau antolatu egin dezakegu, hemen planifikazioa eta inteligentzia politikoak izango lirateke termino sustantiboak, hau da, ekoizteko, konsumitzeko eta bizitzeko bestelako eredu batzuetaruntz jo dezakegu asuntua justiziaz, elkartasunez eginez, edo egin dezakeguna da trantsizio desordenatu bat. Eta neurri handi baten bigarren eszenario honetan gaude, lehenengoan baino. Hau da, egin dezakegu etorkizunerako bide hori sufrimentu, injustizia, militarismo dosi gehiagorekin. Zentzu hortan, hau Joaquin Semperek, nik asko jarritzen dudan da, asko gustatzen zaidan autore batek esaten zuen, gehiago garatzen zuen tesi hau esanez, zer espero daiteke ekintza eraginkorrik artikulatzen espaldin bada beheraldi hau antolatzeko. Espero daitekena da eskazia eta pobretze prozesua nagusiki gizarteko sektore pobrentza geratzen doazen baliabide horiek pilatzeko, eskuratzeko, akaparatzeko aleginak, militarismoa, gosetea, berak bizitza sozialaren bir feudalizazio prozesu bati buruz ere hitz egiten du. Eta esaten du, ostera badaude aterrizaje suabe deitzen du berak, lur hartze suabe baterako aukerek ere badira, eta hortarako beharko genituzken printzipioak, autosufizientzia printzipioak, buru jabetasun edo subirautza tasak irabaztea nagusiki bai energiaren produkzioan eta baita ere elikagaien produkzioan, aurrezpena, frugalidadea edo soiltasuna, berak dio estruktura estatalak edo supraestatalak beharko genituzkeela, regulazio, hemendik aurrera merkatu ekonomiaren edo ekonomia ultraliberalarekin printzipioekin jarraituz gero, berak dio suizida izango litzakela, eta neurri handi batean berreskuratu beharko genituzkeela erregulazio eta planifikazio sistemak eta moduak. Eta zentzu hortan polarizazioa etorkizuneko gizarteetan izan daiteke ez bakarrik polarizazio sozioekonomiko askorra, baizik eta polarizazio
politiko askorra baita ere. Nik uste dut, neuri gehien kezkatzen dauten edo gehien kezkatzen dauen fenomenoetako bat, baita ere Europa honetan, apur bat, hauxe da, ez? Ikustea nola eskuin muturraren ikusmoldeak, hainbat herrialdetan, espazio sozial eta politikoaren arteria oso importanteak nola dabiltzan okupatzen, esango nuke, ez? Deriba autoritarioak esan nahi dut, ez? Da horrekin batera sor daitezke baita ere etorkizunari begira, bestelako plantamentuak, eraldatzaileak, transformatzaileagoak izan daitezkenak, ez? Amaitzen noa, Esan zidan, Durangoko liburu eta diskoa zeukan, aurreko 2012ko edizioan elkartu nintzen editore batekin, eta editore honek esan zidan, haizu, badirudi lehentasuna eskuratu duela, ez dakit, garapen ereduaren gaineko eztabaida guzti honek, eta zuek urteak daramatzazue honi buruz hitz egiten, eta idazten eta beste, eta badirudi, problematiko hori gailentzen ari dela, benetako problematika bezala, eta privilegiatu bezala, baita ere Euskal Herri honetan, da esaten zidan. Ikusi beharko da, etorkizunean nonuntz joko dugun, ikusi beharko da jarraituko ote dugun gure tendentzia individualizatzaileekin, edo krisiari aurre egiteko estrategia kolektiboak artikulatuko ote ditugun, Eta entzun, eta berehala sortu zitzaidan erantzuna, bote pontuan eta gehiagi pentsatu barik esan nion, ez dut uste dilema hori danik, ez dut uste disjuntiba denik jarraituko ote dugun gure tendentzia individualizatzaileekin, estrategia individualekin, edo estrategia kolektiboagoekin, Uste dut, estrategia kolektiboak etorriko direla, eta disjuntiba izango dela, ze taldetasun eredu sortuko dugun hemendik aurrera, Taldetasun ereduak izan daitezkelako, deriba autoritarioa ardatz izango dutenak, ala ez horren beste, eraldatzaileak, Eta zentzu hortan, nik uste dut, bai zuei sindikatu bezala iruditzen zait, apur bat atrebentzia pixka batekin igual arituko naiz, baina bai zuei eta bai guri, eta bai herritarroi, eta bai euskiaren azpiko eragile guztioi badaukugula oso ondo pentsatzea zertan inbertitu hemendik aurrera energiak, zenbat inbertitu mobilizatzera, protestatzera, zenbat inbertitu kontrakotasuna eraikitzera, eta zenbat inbertitu eraldatzera, eta eraikitzera, Zentzu hortean, eta seguramente biak izango direla, biak beharrezkoak izango direla kontuan hartuta, uste dut mundu mailan azkenengo urteotan sortu izan dira esperientzia oso interesanteak, eta euretako bat transition mugimendu bezala ezagutzen duguna da, Jakingo duzue, Inglaterran jaio zela, 2008an, nik neuk bertara ezagutu izan dut, bai Inglaterran, bai Estatu Batuetan, bai Txilen, jarraitu nahi izan diot mugimendu honi, oso gertutik, eta jente honek egin zuena izan zen oso ariketa interesantea, urteetako, hamarkadetako aktivismoari buruzko halako irakurketa autokritiko bat egin zuten, esan ez, urteak eta hamarkadak daramatzagu, hori, kontrakotasunaren testugintza hortan, baina honek ez ditu eman guk esperoen dituen emaitzak, Orduan, garaia heldu zaigu, gustatzen ez zaigun gizarte eredu horri harrika jardun beharrean, gustatzen zaigun gizarte eredu hortan inbertsioak egiteko sasoia heldu zaigu, Da zentzu hortan, eurek dinoe pasatu direla denuntziatik, edo denuntziatzetik pasatu direla enuntziatzera, Da zentzu hortan, iruditzen zait oso klabe interesgarrietan ari direla mugitzen, eta guretzako ere klabe horiek oso emankorrak izan daitezkela, Euren plantamentua da esatea, begira, gobernuen zain baldin bagaude hemendik ateratzeko, krisi sistemiko larri honetatik ateratzeko, eskara eterako, beranduegi iritsiko gara, Ekimen individualetan oinarritzen baldin badu kontu hau, biztakoa da, eskara helduko. Baina ostera, aktibatu ezkero, apur bat komunidadea, badaude hor aukera batzuk. Claro, komunidadea, batek esango du, zein osoa, zea ingerutarra, hombre. Nik uste dut alde batetik, komunidade bezala antolatzea eta autoantolatzea datorkigun etorkizun horretarako oso importante izango dela, esperientziak eta ekimen praktikoak sortzea, kooperatibak sortzea, sare solidarioak sortzea, lurrera bueltatzea neurri handi baten, baina egia dena da bestalde batetik beharko ditugula baita ere interbentzio politiko edo makropolitikoa, nahi badozue oligarkiari boterea disputatu beharko diogula lurralde guztietan. Orduan, zentzu horretan,
Bueno, atzo, zuetako batek, uneik, berak emaniko pista bati jarraitu diot, eta nik uste dut oso, eta honekin jamaitzen dut, oso inspiratzeko izan daitekela elaren historia bera, ez? Hor badago kapitulua, liburu honetan, 4. kapitulua berri irakurri beharko genukena, Euskal Gizarteak berak berri irakurri beharko lukeena, ez? Eta da, más que un sindikato, goiburuarekin datorren artikulu bat, ez? Eta, bueno, ikusteko elaren autoantolakuntza gradua ze puntutarainoa aberatsa zan, niretzako oso Euskal historiaren pasarte hau oso barria da, duela urtebete, unairekin izandako elkarrizketaren bidez ezagutu nuen nik hau, ez? Ezagutu nuen ela hori zeinak Bigarren Errepublikan bazeuzkan kooperatibak eta mutualidadeak antolatu zituen, eta ekonomatuak, eta txampon propioa, eta lurrak, eta bartagar, ez? Eta seguru asko, gero etorri zen frankismoa, eta gero etorri zen frankismo osteko garaia, eta publikotasunaren zibilizazioa nahi baduzu, ez? Gaur egun, bizi dugun ataka historiko honetan, babes sareak, sare publiko estatalak desegiten ari dira, eta galdera importantea da, esatea, bueno, eta nork beteko du utxune hori, ez? Nork beteko du hemendik aurrerako utxune hori, ez? Utxune hori izan daitekelako, barriro dio deriba autoritario bat, edo izan daitekelako deriba eraldatzaile bat, ez? Eta, bueno, nik ez diot, elak bete beharko lukeenik utxune hori oro, ez da gutxiago ere, baina uste dut Euskal Gizartean badaukagula esperientzia eta praktika konstelazio bat oso aberatsa dela. Etorkizuna segurazko ez dugulako eraiki beharko ez daukagun ezerekin, baizik eta dauzkagun minbreekin, ez? Da minbre horiek dira, FIARE eta kontsumo taldeak, eta eskoletako jatetxe ekologikoak, eta Red de REAS, Red de Ekonomia Alternatiba y Solidaria, edo txampon lokalak, edo asistentzia sozialari loturiko herri ekimenak, edo elikadura burujabetzari loturiko etxalde bezalako mugimenduak, edo energia som, edo goiener bezalako burujabetza energetikoa bilatzen duten esperientzia berriak, eta abar, ez? Hau da, badira, eraldaketaren eta metamorfosiaren aldeko zelula, esango nuke, evolutibo inteligenteak gure gizartean, eta segurazko etorkizuneko apustua badatza neurri handi baten horiek sustatzean eta horiek indartzean, ez? Uste dut, ariketa interesantea dela esatea, bueno, eta nola heldakioke estrategia horri eta etorkizun horri Euskal Herritik. Zein minbre dauzkagun, aipatutako minbreak horiek dira, zeintzuk dira gure baldintzak, eta baldintza ezainona bezeintzuk diren, ez? Eta iruditzen zait, Euskal Gizartearentzat ela bezalako mugimendu bat, eragile bat, hain importantea izanik, eragile bezala, eta hasieran esan dudan gogoetarekin lotura egin nahi nuke, ez? Uste dut, badela gure Euskal Estenario honetan oso eragile importantea, eta zentzu horretan, ela bezalako eragile bat, apur bat, gogoeta eta estrategia sozioekologikoan sartzea iruditzen zait, ezinbestekoa dela, oso importantea dela, era honetako ekimenak burutzea. Eta gainera, integratzea ikuspegi soziologikoa esango nuke, ez modu tangentzial baten, ez modu epidermiko baten, ez periferian, baizik eta kokatuz, elaren ikusmolde eta estrategiaren bihotzean, ez? Mikelek hasieran oso ondo esaten zuen moduan, apur bat jokatzeko hemendik aurrera datorkigun horren aurrean modu ez erreaktiboan, baizik eta antizipazioz. Eta, bueno, nik hementxe utziko.